Botoia ezituko dugu? Botoia, ez nizu? Bueno, baitxakaz. Batxo bat. Botezio. No, edo hemenko bat azatzen dut, no, egitatak edo. Bai, puntual asko gara. Respetuzioa, deitu behar. Zuk esan? Txen bat. Bale, zerrik asko etortzearen. Bueno, udalak bere politikaren barruan, sait publikoetan, erabia komunitarioak garatzeko helburu horrekin jarraitzen dugu. Erabia komunitario horretan bai baratza parke bat, oso interesgarria da, ez bakarrik naturarekiko erlazioa sustatzen da belako, baizik eta bai gure elikagaiekin lotzen gaitulako, sasoikotasuna ulertzeko, inkluso erabilera komunitatearekin eta auzolanean egindako lanenako parte grabatzen dabiz eta nire espadantzetan. Eta horrekin ingo duguna da, orain arte eskuragarri egon zen, lursailak berriz zozketatu, hemen badau 100 pertsona, 89, berez apuntatu die, eta batzuk errepikapena, lusapena eskatu dabe, eta beste batzuk berriz die. Datu batzuk emotearren, eta hau irakurri beharko da, zuen jakiteko, berez 30 udal baratzen erabilera zozketatzen duguna, parkea guztira 30 metro karratu ditu, eta partzela bakoitza, eta Antziolan deko 24 partzela, eta Sagastian den 56 partzela. Zozketan onuradun suertatzen dienei, baimena emango zaie, aipatutako partzelak erabiltzeko eta ustiatzeko. Baratzak erabiltzeko baimenak urtebeterako emango die, eta gehienez ere 4 urte arte lusatuak, urtez urte, goten die lusatzen. Izen emateak, jakiteko zuek bai, benundin nola izan dizen, 107 eskaera egon die, behin-behineko zerrendan onartuak 89 eta baztertuak 6. Alegazio 2 egon die eta 2 onartu indie. Eta behin-betiko zerrendan onartuak 100 eta baztertuak 4. Uko egiteak 4 guztira, eta pizkatua zuek jakiteko, dimensionetako, eskaera mordoska dauela, eta partzela, naiz eta asko deko guzen, ez daudanendako, orduen horregatik zozketatu egin. Orduen, zueke igual zozketaren ezaugarriak hobeto aipatuko da Ositzarok, zelan dagoen planteatuta, eta zuek ulertzeko oingo dana zelan funtzionetan dagoen, Ainarak esan duen bezala, 70 zozketa daude, orduan hemen ikusten die zozketan sartuko dien partzelan kodek zein dien, eta hemen dauzkeu apuntatu dien guztin izenak, bakoitzai esleitu zaion zenbaki zozketa honetarako, eta gero urdinez ikusten dezuena da lehendik partzela zeuketenak, nahi dutenak mantendu aurten ere. Sistema erresa da, azkenen danak sartzen die bonbo baten bezala, sistema honek egiten duena da danak nahastu eta ateratzen ditu 70 izen. 70 izen horietan juten da begiratzen, abertzeinek nahi duen mantendu bere partzela, eta orduan esleitzen dio lehendik zeuken partzela, eta gero, soberan, 70 hortan gelditzen den guzti horiei juten zaie urrenkeran esleitzen hemen dauden partzela guztik. Beste guztik, beste 29ak geldituko die itxaron zerrendan, baina itxaron zerrendan ere emango zaie urrenkera bat. Gero itxaron zerrendatik tiratu edo behar baldin bada. Eta hoxe, ez dakit zalantzan bat edo daukezuen, sistemai buruz, gero botoiai ematen diogunen, aterako die 2 zerrenda horiek, bai esleitutakonak eta bai itxaron zerrendan gelditzen dienak, eta zuzenen ere ingo deuna da PDF bat sortuko daia
gero webgunen publikatuko dana izateko transparentea zuentzako, eta, bueno, herritar guztientzako. Bale, ez dakit norbaitek zalantzan bat. Bale, bai, bueno, dan euskera zen dugu, laburpen txiki bat, bale? Bueno, son terrenos públicos del ayuntamiento que pone en este caso en manos de la comunidad para que se trabajen de manera comunitaria y sobre todo con el objetivo de que se trabaje la tierra y de conocer pues la cadena alimentaria y del producto en cada tiempo, o sea, productos de temporada y de trabajar también, Solana ez da izan nuke, trabajo comunitario, bai, aipatu dutena, y sobre todo también intergeneracional, y bueno, la verdad es que es un objetivo muy social. Y en nuestras manos, pues todo el espacio público que tenemos, pues no podemos dar todo, pero en esto que tenemos, por lo menos lo queremos dar a la comunidad. Entonces, lo que ha explicado Icharo es, como tenemos más solicitudes de las parcelas que hay, como hay 70 parcelas y se han admitido 100 solicitudes, porque había más, pero bueno, algunas se han desestimado, pues Icharo estaba explicando cómo va a ser el sorteo. En el sorteo entran tanto la gente que es nueva como la gente que quiere repetir parcela, ¿vale? Que ya estaban de antes utilizando las parcelas. Entonces, en el sorteo, una vez que le dé al botón, pues van a salir las 70 y de ahí se van a ver, de esas 70, las que, si había gente que quiere repetir, a esas se le da directamente la parcela que ya estaba utilizando. Y a las nuevas, las personas nuevas, En el orden de las parcelas. Eso es. Y luego va a haber otra lista, que es la lista de los... ¿Se han dado después? La lista de espera. La lista de espera también saldrá. Vale, entonces, bueno, va a ser muy rápido, dará un botón y ya lo hace automáticamente. Es lo mismo que si estuviéramos en un bombo sacando bolita por bolita, es lo mismo, o sea, para que lo entendáis, pero lo hace directamente el sistema. Entonces, luego sí que crearemos un PDF que colgaremos en la web para que todo el mundo lo pueda ver y tengáis la información, ¿vale? Que se creará el mismo PDF que se haga aquí, eso que sea todo transparente y ya está. ¿Tenéis alguna duda con respecto al proceso? Pues nada, os darle... Sí, una mano inocente. Si alguien tiene ilusión por darle al botón, yo no le puedo dar. Yo por si acaso no le puedo dar, si no le va a dar Richard. Si alguien tiene ganas... mira. Muy bien, al verde este. Al verde. Es que ese ratón... Vale, ahí. Una vez solo, El ratón va... A ver... Si no desde aquí, que sí es más fácil. No, espera, aquí, espera, ahora, ahí sí. Vale, aceptar. Vale. Os daremos un tiempo para ver si estáis ahí. Sí, eso es. Berde zazen adiez lehitutakue, itxaron zerrenda horiz, ¿vale? Las ya adjudicadas son la lista verde y la lista de espera es la amarilla. Vale, ahonditu eta pixkanakako. Podemos ir viendo poco a poco. Hay gente que está viendo online, Sí. 20 pertsona. Vale. Online zauzienok, ikusi, baina dana dela, ipiniko dugu PDF-a gure web horrian, zuek lasaitasunez ikusteko, bale? Hemen ez badotxo emoten denboraik. Bai? Eta grabazioari burko dugu. Bale. ¿Y los números? Zenbakiak nola dijo? Hauek die zuen zenbakik, esleitutako zenbakik, hau da urrenkera. Bale? Bai. Hala, zuekia... Partzelan zenbaki hau, eta berdez daudenak di lehendik esleituta zeuden partzela. Publikoak behar, Partzelak. Hori da. Izango zutabeak eman. Zutabeak txera lagun. Zurio? Zutabeak izan. Bai. Beste aldan dauden, online dauden pertsona daudela. Bai, hemen da, zenbakia jartzen duena da, esleitu zaizuen zenbakia zozketarako, izena bizenak eta ze partzela tokatu zaizuen.
Berdez dauden zenbakik die lehendik esleituta zirenak eta tokatu zaienak lehengo pertsonai, eta hemen berdin, eta zozketako zenbakie jartzen donan eta izenari zenak. Eta hau da, urrenkera itxaron zerrendana. Pedek sortuko ditut igual? Egin beste bota bera, Vale, igual. Bai, badezu. Sí, te ha tocado el 11. La 11. O sea, eso de aquí que no tiene nada. No, ese no. Ese es el... Sí, eso Y es. te ha tocado la parcela A11. Pues me imagino que en tu caso ya la tenías. No, no está en verde. Que eso es la fila. Vaya, está. Ah, pues, Ancela. Es que me